Ekin emakumeak eta txatxilipurdik, eta hau solasaldi hoitako bat da, IKT-ak eta isialdi virtuala izena duna, orduan, presentzialki eta virtualki egingo dugu solasaldi hau. Aber dena ondo ateratzen zaigun, ez balin bazaigu ondo ateratzen eta arazotxoa baldin badauzkagu, pandemia hontan garatzen nahi gehan pazientzia hau erabiliko dugu, ez? Eta soluzionatuko ditugu ateratzen zaizkigun arazotxoak. Lehenik eta behin, gogorarazi nahi dizuet edo esan nahi dizuet, hau streaming bidez online ikusten aizeaten guzti ere, saludatu, kaixo esan denoi, hemen etorri zaten nahi ere eskerrik asko etortzeagatik. Eta, esatea, ikusleek galderak bidali ditzakezuela, hemen zaudetenek ere, bukaeran galderak iteko aukera edukiko dezute, mikrofono bidez. Eta etxetikan ikusten nahi dan jendiantzako, daukagu telefono zenbaki bat, WhatsApp bidez galderak bidaltzeko. Telefono zenbakia hau da, apuntatzeko denbora emango dizuet. 661 733 792. Orduan, galderaren bat egin nahi baldin badezute, bidali WhatsApp horretara, eta, solasaldiaren bukaerako zatian, komentatuko dugu galdera hori. Hortaz aparte, emisioa Twitch bidez ere ikusten nahituko da jendia, gero Maitaneko beto esplikatuko digun kanpaina baten baitan emititzen nahi dalako, eta Twitch bidez ikusten nahi dan jendiak ere, galderak botatzeko aukera izango du. Eta, hoi aurkezpentxo hoi esan da, hasiko naiz, igual, mai inguruan parte hartuko degun, ni ere sartuko naiz hor, mai inguruan parte hartuko deguna pixka bat aurkezten, ezta? Hasiko naiz hemen onduan daukatenarekin, esan bezala batzuk digitalki eta beste batzuk presentzialki aigalako egiten solasaldi hau, Olatz Artola daukat onduan, azetakako kidea, komunikazioa eta markagintza lantzen dute, online eta offline. Gero kontatuko digu beak ere pixka bat gehiago, hori zer dan. Eta digitalki, alde batetik handaukagu Maitane, jungitu, gamer hauntxiako kidea. Gamer hauntxia, motz esan da, balitzateke bideojokoen inguruan euskeraz antolatzen den komunitate bat. Oantxe bertan, esan bezala, kanpaina bat garatzen nahi dia Twitchen euskerak presentzia irabazteko, eta oso ondo promozionatzen du Maitanek kanpaina hori, 3000 Twitch izena du. Eta, esan bezala, euskaldunei stream plataforma hortan bultzadatxo bat ematea da kanpainaren asmoa, argi eta garbi ikusten dan bezala Maitaneren soinean eta inguruan. Eta gero beste alde batetik, digitalki baitare Igor Leturia daukagu. Igor Elujarreko hizketak teknologien arduraduna da. Elujarrek zer egiten duen azaltzeko aurrekoan apuntatzen hasi nintzen, eta niri erresago ateratzen zitzaiten esatea magia egiten dutela, niretzako aurkezten dituzten gauza batzuk magia dira, baina ez, zientzia, teknologia eta hizkuntzaren garapenean lana egiten dute, etengabeko berrikuntzan sartuta. Eta, bukatzeko ni, azkenengo pertsona parte hartzailea ni naiz, Aiora Mujika naiz, moderatzailea eta parte hartzailea aldi berean, eta, ni euskerazko bideoak egiten ditut YouTubeen, eta oso pertsona gutxi gehan ez euskerazko bideoak egiten ditugunak YouTubeen, YouTuber moduan, ni gonbidatzen daute hitzaldi guztietara. Beraz, animatu nahi dut jendea, euskerazko bideoak egitera YouTubeen, jende gehiago parte hartzeko lako hitzaldietan. Eta aurkezpentxo hauek eginda, hasiko naiz aurrenengo galderatikan sartuko naiz zuzenean, ez? IKT-ak eta aisialdi virtuala da gaurko mai inguruko edo solasaldiko gaia. Azkenen eguneroko tresna bihurtu zaizkigulako, ez? Gure gizartean. Oso barneratuta dauzkagu eta adin batzuetan ere esan daiteke egunerokotasunaren parte diala eta ezinbesteko diala kasi. Eta hemengo parte hartzaile guztik bakoitza bere alorrean hortan ibiltzen da lanian, eta azkenen euskeratik nahitzen geha eta euskera zaitzen geha, ez, eta esan daiteke euskerak mundu osoan dauden hizkuntza guztiekin konparatuta, igual hiztun kopuru aldetikan daukan maila begiratuta
hori estrapolatuko bagenu alor digitalera, espero baino maila hobean daukagula esan daiteke agian euskera, ez? Digitalki ranking horretan, hizkuntzen rankingean, nahiko maila txukunean dagola esan genezake. Orduan, lehenengo galdera bakoitzari botako niokena izango da, nola bizi dezuen, bakoitzak zuen alorretikan hori nola ikusten dezuen, zein dan euskararen egoera zuen eremuan. Eta, online eta offline ari gehan ez, nunbaitetikan hasteagatik, lehenengo hitza Igorri emango diot, etxetikan edo digitaletikan erantzun dezan. Igor, nahi balin badezu, zurea da txanda. Gure kasuan, aisialdi virtuala da honen gaixa, ez da, eta, Elhuyarren ez gara hainbeste dedikatzen aisialdi virtualera, ez da, baina bai, magia ez, baina, tresna batzuk edo baliabide batzuk sortzen euskarari laguntzeko arlo guztixetan eta tartien baitxa aisialdi virtuali bai, ez da. Lantzen ditugun hizkuntza eta hizketa teknologia horien adibiderik ezagunenak die itzulpen automatikoa, baina gero eta ezagunagoa edo erabili haua bai da, hizketaren ezagutza, ez da, audio bat edo hizketa bat testu bihurtzen dagoena, ez da, transkribatzeko edo azpititulatzeko, eta kontrakoa, bai, testu batetik hizketa sortzeko tresnak, ez? Eta esan bezala, horreik aisialdian baliatulik, ez. Egoera, Aiolak esan dagoen bezala, ona edo txarra beti erlatibua da, ez da, eta, egisa da, segun zeinekin konparatzen zaren, ingelesa edo gaztelania bezain ona ez da egoera, baina argi dagoena da, proportzionalki ez da, hiztun kopurua eta baliabidea kontuen eukitza egoera bape txarrien ez dagoela euskera, eta gainera azken urtietan, sare neuronalen bitxartez eta teknologiak eukidagoen aurrera paso doi esker, nik esango neuke euskeran egoera ona dela. Nik nahiko neuke pizkatxo bat baliatu tarte hau, muteko adibide batzuk aipatu duten horrena, nola baliatzen dien hizkuntza teknologiak eta zerak, hizketa teknologiak aisialdian. Nola baliatzen dien eta nola baliatu leikezen, ez da? Adibide bat da, kanpoko, ez da, beste hizkuntza batzutan dauen eduki azpititulatua euskerara ekartzia, ez da? Euskerara ekartze hori izan leike bai azpitituluak itzulita edo baita audioa sortuta bai, ez da? Itxia azpitituluak automatikoki itzultzia, gero zuzenduta, eta bikoizketa litzake gauza bera gehi gainera gero audioa sortzia, ez da? Eduki serioarentzat hobeto dabil hau, ez da? Dokumentalak, hitzaldixak edo, fikziozko edukixen dako baino, zegor biedie, hizkera kolokiala bizeten da askotan, hizketaren sintesirako hots ezberdin asko da, espresibidadia bezartzen da, baina, erabilerak eukileik ez, ez da? Nik uste dut gaur egun gazte asko dazozo itxuta anime ikustera japonesko jatorrizko audioen eta azpitituluekin, eta azpititulu horiek izaten dira gaztelaniaz o inglesez, ez da? Orduen, adibide bat erakusteko, nik nahiko neuke konpartiru pixkat neure pantalla, eta, hori da, ikusten dan, ikusten da pantalla? Bai. Bai, bale. Adibidez, itzulpen automatikoko tresna hau, ezta? Adibide moruen jartzen dut, justo nire seme bati asko gustatzen jakon animeko serie bat, Attack on Titan, eta internetetik jetxizeike horren azpititulo batzuk inglesez, ezta? Hemen dauzket jetxita, eta itzultzailean azpitituluen fitxategi hau igota eta itzultzera bidalita, ezta? Bidalileike itzultzera hainbat hizkuntzatara, gaztelania euskera gure dana, eta kasu honetan itzulita daukete euskerara, eta ikusten dugu nola hau irekita, badauko hor inglesezko azpititulo hori euskerara itzulitza. Akatsekin egongo da, baina bentzet, erraztu inleike azpitituluen euskaratze hori, ez da, hemen. Soldadu guztiak borrokarako prestatzen dira, helburu bat dugu, egingo dugu, eta leku hori gizatiaren lehen gotorleku biz aldarrikatuko dugu, hormetatik aratago, nahiko zuzena gainera emuten dago, ez da. Beraz, lagundu leikeola azpitituluak itzultzen. Eta ez hori bakarrik, aipatu duten bezala, nahi izen ezkero audioa bebai sortu leikez, ez da, bikoizketarako edo laguntzeko. Horko esaldi bat hartzen dugu, gauzeike hizketa sintetizatzaile baten,
eta aberrentzuten dan. Hil egingo dugu, eta leku hori gizateriaren lehen gotorleku gisa aldarrikatuko dugu, hormetatik haratago. Bai? Eta pertsonaian arabera, entzun da? Bai. Hori eta pertsonaian arabera, jarri laike gizonezko ahotsa emakumezkoa nahi dan bezala, eta hori da orduen adibide bat, ezta? Beste adibide bat, nola baliatu laiken teknologia hau, da, euskerazko edukisa beste hizkuntza batzuetan, euskera ez dakixien beste batzui helarazteko, ezta? Orduen, kasu honetan, izan leike sortzaileek, eta sortzaile esaten dutenien izan leike, ikusentzunezkoen sortzaile bat, youtuber bat edo nahi dana, ezta? Eta, orduen adibide bat, leike youtuber batekin, eta aiora usten baduztezu, zure bideo batekin baliatuko dut. Hor, pantailan ikusten dozue, aditu plataformara, ez da, hau da, hizketa ezagutzako sistema bat, eta aditura zuk igotzen dozu bideo bat, eta ontsen ikusiko dugu, aioran bideo bat, nola... Hombre, miniatura montatu daiteke, Igor? Barkatu? Irudia aukeratzearena... Lehenengo freima da, parkatu. Vale. Segundotxo bat, A ber, ikusi. Gaurko bideoan, jende askoi gertatu zaion zerbaiti buruz hitz egingo dut. Seguro nago zuri ere noizbait gertatu zaizula. Katalogo baten edo interneten ikusten duzu pila bat gustatu zaizu zerbait. Eta buruai buelta batzuk eman da gero, eta kontu korronten zenbat diru gelditzen zaizun ikusita gero, erabakitzen duzu, kapritxoi merezi dezula, eta azkenen erosi jendezu. Egunak pasatzen dituzu, nervioso, ilusionatuta, etxea paketean ez iritsiko zain. Eta azkenen, ikusi dozue, nola fallo batzuk eta bazitxun, baina lagundu inleike ez da, norberan edukisa azpititulatzen, eta gero gainera, hausen da, gero honek usten dutzu gainera, nahi izen ezkero editatzen, ez da, holako interfaze errez batekin lagunduta, azpititulo horiek, fantzaik esaldiz esaldi hemen entzuten eta azpititulo horiek zuzentzen, eta behin ja zuzenduta dituzunean, hemen dauket bideo horren beste berzino bat, nun azpititulua bia zuzenduta da zen, eta behin zuzenduta itzulpen automatikoari emun, eta itzuli zeike beste hainbat hizkuntzatara. Hemen ja itzulita dauko gaztelaniara, eta oin gaztelaniazkoekin ikusiko dugu. gaurko bideoan, jende askoi gertatu zaion zerbaiti buruz hitz egingo dut. Seguro nago zuri ere noizbait gertatu zaizula. Katalogo baten edo interneten ikusten duzu pila bat gustatu zaizu zerbait. Eta buruai buelta batzuk eman da gero, eta kontu korronten zenbat diru gelditzen zaizun ikusita gero, erabakitzen duzu. Hemen, kasu honetan ikusi duzue, azpitituluak automatikoki transkribetutakoak zuzenduta zauzien, eta itzuli ditugu automatikoki akats batzuk dituzte, baina akatze horreik interfaze berdinakin itzuli leikez, ezta? O zuzendu leikez, pargatu. Eta, hemen be, pelikulak o serieak o itzultzeko igual, eskuzko zuzenketa gehiago eskatuko dau, dokumental edo zera batzuta baino, baina hainbat eduki euskeraz da zenak, beste hizkuntza batzutara helarazteko balixo dau. Eta honei be, gero gehitu leike, gaztelaniazko zera horri audioa bezortzia. Eta beste bat, hemen ikusi dagoen zuzeneko transkribapen hori zuzenien bebaien leike, bai? Eta hemen berriro, berriro zure bideo bera erabiliko dut, bai? Eta kasu honetan, lehia honetan ikusiko dut, ireki dut gure transkribatzaile automatikoa hartzen dauena zuzenian nire hemen reproduzituko duten bideoan audio hartzen dago eta doie zuzenien transkribatzen. Goazen hori ikustera, nungo eta azteko diktaketa, eta, Gaurko bideoan, jende askoi gertatu zaion zerbaiti buruz hitz egingo dut. Seguro nago zuri ere noizbait gertatu zaizula. Katalogo baten edo interneten ikusten duzu pila bat gustatu zaizu zerbait. Eta buruai buelta batzuk eman da gero, eta kontu korronten zenbat diru gelditzen zaizun ikusita gero, erabakitzen duzu, kapritxoi merezi dezula, eta azkenen erosi jendezu. Egunak pasatzen dituzu, nervioso, ilusionatuta, etxea paketean ez iritsiko zain. Eta azkenen, iristen denen, irikitzen duzu,
eta mierda bada. Ez dauka interneten ikusi dezun horren antzik ere. Eta bueno, hortxe gelditzea ilusioi gabe, kriston amorrazioekin eta zure buruai. Uste dut nahikoa dela pixkatu lertzeko, horbe ikusi die failuak nola da zen, baina ikusten da nola zuzeneko emisio bat, fanleiken automatikoki azpititulatzen, eta nahi izan ezkero honei be ondoren engantxau leikixo itzulpen automatikoa eta beste hainbat gauza. Ondiokan, hobetzeko da ez teknologia hauek, eta baina, bueno, Euskal Kixan kontua beba da, momentuz batuan hobeto funtzionatzen dagoela, eta holako gauza, eta esan nahi dut, Twitcheko emisio bat, ez da gamer bat partidua jolasten, eta hor, azkar hitz egiten edo, ez da, izkera kolokialian eta holako gauzekin, igual ez da baino ondo ingo, baina hitzaldi batzuk eta holako beste zera batzuk zuzenien azpititulatzeko be balio leike, eta etorkizunean teknologia hauek hobetzen joenala gero eta gehiago erabili ahal izango die. Eta gero azken zera bat, aipatu nahi dutena pixkat bebai aisialdiakin lotuta eta hizkuntza teknologiakin eta da die bosgorailu adimendunak, ez da? Bosgorailu adimendun edo altaboz inteligentiak, ez da? Googleen Home edo Nest eta Amazonen Alexa modukoak, gero eta gehiago da zenak gure etxetan eta euskera itxen ez daudenak, ez da? Orduen, holako bat erosten dauna, hasi dira bere etxien, eta inkluso gaur txikinak be, hasi dira etxe barruen gaztelania zitzen, eta Alexa, ponme musika, Alexa, ¿qué tiempo hace hoy? Alexa, ¿qué hora es? Holako gauzak egiten egun biherrian, bueno, euki eskero euskerandako hizketa ezagutza eta sorkuntza, erakutsi duten modukoak, posible da, zegatik ez, bosgorailu adimendun bat garatzia. Eta adibidez, horretan aurreko hastien anuntzia geuen, nola gabitzen garatzen Eluiar, Talaioz eta Eskura, holako bat, eta bideotxo bat zabaldu zauen berriak aurreko hastian, eta hemen bez, zatitxo bat jarriko dut bakarrik. Zer egun da gaur? Gaur asteartea 2020ko azaroaren 24. Hey Micro, zer ordu da? Arratsaldeko 3:22 gutxi. Bale, orduen hori da beste adibide bat, erakusten duena pixkat, euskerandako hizkuntza eta hizketa teknologiak ze egoeratan da zen gaur egun, eta ze gauza inleike zen eta aisialdirako eremuan, ez da? Eta pixkat honekin nire utzingo nire sarrera txoauz, pentsatzen dut gehiagi luzatu nazela. Gauza interesante gehiagi dauzkazu erakusteko, Igor. Bai, egia da. Pantalla kenduko dut, listo. Bale, eskerrik asko zure zati horrengatikan, Olatz galdera berdina egingo izut zuri, nola ikusten duzu euskera zure eremuan? Bale, gure eremua kasu honetan, ez da digitala, hau da, eduki digitalak eta iteiteu, baina esparrua zabalagoa da, edo fokua behintzat zabalago jartze dugu ez, komunikazio estrategikoa esango genuke dala ite deuna, eta bai alde batetik komunikazioa bere hortan, komunikazio plana, komunikazio estrategiak, komunikazio ekintza zehatzak edo eduki zehatzak, eta beste alde batetik markagintza, azkenen elkar lotuta dauden bi esparru horiek ez. Eta zentzu honetan pixkat igual, azpimarratu nahiko nituzke edo bi hildo edo bi hildoi eutxi nahiko nioke. Batetik esan, errealitatea gure esparrun oso ezberdina lare baita segun ze ikuspuntutatik bidatzezun. Osea, gure kasunegia gu nire iritziko behintzat sorteko gehala, azetakan pentsatzetikan garatu eta forma emateaino euskera zite deulako. Baina usteet komunikazioan esparrun ikuspuntu berdinetikan ez diela bidatzen komunikazio agentzi edo danek. Gure kasua bai da olakoa eta baita gure bidelagunak diananak edo gutzako erreferenteian beste bai komunikazio enpresa edo komunikatzaileenak ere ez. Orduan esan dezakeu gure begiradatik behintzat bai da hola osasuntxu edo. Alata guztiz ere osasuntxu egonagatik ere, bai ikuste deula kasu batzutan joera daukaula euskeraz sortzeko puntu hortain baino gaztelerara edo inglesa jotzekoa. Hau da, kasu batzutan erderara jotzekoa. Gure esparrun adibide batzu jartzearen leloa, ez? Izan daiteke gu enpresa euskaldun bat gea, gurekin lan egiteuten asko ere euskalduna dira eta beraien identitatearen parte da euskera, osea beraientzako territorio abea
esparru importantek dira, baina bai ikusteiala errealitate hortan edo, lelo batzuk zeinak bereziki inglesea jotzeuen, denok gure ingurun noizbait jongo ginean seguro, gure herriko festan batea, festa izan beharren fest zala, o zuzeneko festivalen batea live zala, eta olako adibidek, ez, gertukok. Baita ere, leloetan, askotan lelok ere, ingelesera jotakok dia, ez, orduan bai ikuste dugu, enpresa hoien izenetik, enpresa hoien izana eta izena, kasu batzutan ez dutela berdina komunikatzen, hau da, markagintza ikuspegintikan hor arrakala bat edo kontraesan bat daola. Eta hoi naiz, berez, eremu osasuntxu baten edo. Eta guk bai uste dugu, euskara bai dela marka indartzeko zerbait, hau da. Iruditzen zaigu, komunikatze duen ekintza orok marka bat osatzeula. Hau da, ez bakarrik enpresa identitate baten. Ni neu marka bat naiz, aiora marka bada, denogea ez, denok komunikatze dugu. Hau da, nik gaur naita ze karrieten jantzita, edo ze posturatan nahon, nola verbalizatzeten, ze autu indeten euskalkin hitzeiteko edo ez, denak komunikatzeu ez, marka, eta denak sortzeu marka. Baita hizkuntzaren autuak ere, eta bai iruditzen zaigu adibidez, eta igual eremu virtualea junda, saren ideia hoi pixka diluitu iteala, ez? Beste esparru batzutan oso argi ikuste dugu, edo argiago ikuste dugu behintzat, euskalduna gea, euskara gure identitatearen parte da, hortaz, euskaraz komunikatu behar dugu. Izena behintzat, euskaraz, esan dugu hor ja arrakala daudela, ez? Baina iruditzen zait, sarera jutegeanen, hain esparru zabala da, eta hain mundura irekitze gaitun hortan, bai batzutan iruditzen zaigula hor euskaldun izaera hortatik munduko herritar izatera edo pasatze gehala, ez? Eta askotan gehiago jotze deula eremu horietan gaztelaniaz edo ingelesez sortzera. Eta ezin dugu ahaztu, hasteko gure identitatearen parte euskara balin bada eta gutzako horrek balio handia balin badauka, seguruna gure publiko objektiboarentzako ere balio handia daukala, eta orduan markak balio dula indartzeko ez bakarrik militantziaz edo maitasunetik iten dan keinu badala, baizik eta daola jendea euskaraz kontsumitu nahi duna ere, eta horrei garrantzia emateiona, marka baten oso garrantzitsua identifikazio bat, ez? Osea, zure erabiltzaia, zure produktua ibiliko una edo zerbitzua ibiliko una, zure identitateakin konektatzea, ez? Eta orduan bera euskalduna alima eta zure bai, COB, euskara zitea baino kasu hortan, ez? Baina bai saren iruditzen zaigula asko diluitzeala, eta ezin deula fokua deszentratu baizik eta kontutan eduki behar deula. Hendan gure publiko objektiboa ze eremutan egian eta gure eragite eremua Euskal Herria balin bada, datuk ere gerozta gehiago esate igue, Gipuzkoan, Bizkaian da Araban bereziki gazte guztik, jakintza behintzat unibertsala daukatela eta euskaraz aitzeko plaza behintzat badala, ez? Eta berriro errepikatzetena euskarak balioa emateiola, ez dela bakarrik maitasun kontu batea edo gelditu behar, baizik eta euskarak bai balio igula lotura emozional bat sortzeko, identifikatzeko, gure segun ze kasutan kontsumora bultzatzeko ere, gure helburu horiek betetzeko. Bale, galdera berdina botatzen dizut zuri, Maitane, nola ikusten duzu euskara zure eremuan? Kaixo, arratsaldeon. Lehen komentatu duzun bezala, ni Gamerontzi elkartearen ordezkari bezala natorona, eta Gamerontzi elkartea bideojokoak eta euskara uztartzeko sortu egin zen. Eta zergatik sortu egin zen, hutsune handia dagoelako arlo konkretu horretan. Orduan, gainera nik zehaztuko nuke bi arazo daudela. Alde batetik, euskarazko bideojokoen eskaintza oso urria dela, eta bestalde bideojokoen inguruko informazioa euskaraz ere nahiko mugatua dela. Lehenengoari dagokionez, zer gertatzen da, bideojoko enpresa handiek badakite hemen elebidunak garela. Eta badakite gazteleraz itzuli beharko dituztela bideojokoak, orduan hain populazio eta hiztun kopuru txikiarentzat ez zaie ekonomikoki bideragarria, ez da beraientzat ekonomikoki bideragarria euskarazko itzulpenak egitea. Orduan, euskarazko bideojokoak argitaratzen direnean normalean izaten dira hizkuntzarekiko begirunea duten garatzaileen esku,
adibidez Katalunian hainbat kasu daude, edo eta bestela garatzaile euskaldunak direnean. Eta horregatik garrantzi handia dauka gure bideojoko garapen sektorea Euskadin edo Euskal Herrian babestea eta laguntzea. Eta horretaz gain, konpartituko dizuet pantalla eta erakutsiko dizuet gamerauntziak egiten ari den lana, non dago, hemen. Hemen duzue webgunean, eta euskarazko jokoa atal honetan, gure elkarteak bildu egin ditu euskaraz jolastu daitezkeen bideojoko guztiak. Eta hauetako batzuk gainera elkarteak edo beste zaleek itzulitakoak dira. Eta hemen Helen Igorrek komentatu duena oso interesgarria da arlo honetarako, zeren seguruenik baliagarriak izango dira bideojokoen itzulpenak azkarrago eta errazago egiteko. Beraz, eskaintza badaukagu euskaraz, baina txikia da. Eta askotan, esan bezala, auzolanean oinarritutako itzulpenak dira. Gamerauntziak egindakoak edo beste lagun edo sale batzuek egindakoak. Eta horretaz gain, lehen komentatu dudana, zer gertatzen da bideojokoen inguruko informazioarekin euskaraz, oso eskasa dela. Eta gamerauntziak lana egiten du gutxineko informazio bat argitaratzen. Hemen ditugu albiste batzuk esaterako bideojokoen aktualitate hutsa direla. Eta egunero, oraintxe bertan urte honetan ari gara begiratu hemen gaude, ari gara bi albiste argitaratzen. Hau kazetari batek idazten ditu, baina kontsideratu dezakegu blog hau kazetaritza amateurra dela ez garelako edabide bat. Zer gertatzen da joaten garenean euskarazko edabidetara? Ez daukatela atal bereziturik bideojokoei buruz hitz egiten dutenak. Ez daukate blog bereziturik. Kazetariak ez dira bideojokotan espezializatutakoak. Orduan, noizbenka bai aurkitzen ditugu albistetxo batzuk euskaraz bideojokoei buruz, baina ez dira asko. Eta ez dira irregulartasun batekin argitaratutakoak. Eta horretaz gain, ze beste utxune daukagu orain bideojokoen kontsumoarekin? Lehen aipatu dugun youtuberrak, streamerrak, euskarazko adibideak ditugu. Tira, gamerauntziak 2014tik gameplayak ekoizten ditu. Ikusi dezakegu uste dut, 800 gameplay guztira ditugula gure webgunean igota. Hori minutu eta ordu asko dira kontsumitzeko. Baina ez baditugu ezagutzen, ez ditugu ikusiko. Eta aldi berean, orain YouTubetik araindi, Twitchen bideojokoen ekosistema berri bat sortu da. Ez da hain berria, orain agian behar bada indarra hartu du inoiz baino gehiago, baina bideojokoek presentzia handia daukate zuzeneko streamingetan, Twitchen hain zuzen ere, eta euskaraz arazo berdina daukagu. Kasu honetan, gu orain hemen zabaltzen ari naizen kanpaina honetan, gure helburua da Twitchen euskara kategoria bezala sortzea, gure streamerrek edo euskal streamerrek zabaltzen dituzten edukiak azkar eta erraz identifikatu alizateko bilaketen ondorioz. Oso gauza txikia da programazio aldetik beraientzat, baina behar hori existitzen dela ez badiegu ikusarazten, seguruenik ez dute inoiz kontsideratuko euskara hizkuntz bezala behar hori daukala. Eta kanpaina honen asmoa da eremu digitalean ere euskara indartzea. Zeren eta kontuan, errealitate bat da gure ikusentzunezko kontsumoa internetera bideratu dela. Eta batez ere gaztediak ordu asko ematen dituela YouTubeen, sare sozialetan, Instagramen, TikToken eta Twitchen ere.
eta ez baditugu euskarazko edukiak bertan ere kokatzen, argi dago ikusentzuleak beste hizkuntzetara joko dutela zergatik, beste hizkuntzak ere ulertzen dituztelako. Eta horregatik uste duen garrantzitsua dela gabezi horiek betetzea, bai ikusentzunezko eta informazioaren aldetik eta baita ere bideo jokoen itzulpenaren aldetik edo hemengo ekoizpenaren aldetik. Eta beno, uste dut euskararen inguruko gogoeta hori dela daukaguna egiteko gamer hauntzitik. Ados. Bueno, bukatuko dut nire zatiarekin, naiz pixka bat arraro egiten zaiten moderatzea eta nirea esatea ere bai. Bueno, nik hitz egingo dut pixka bat YouTuberi buruz, ez? Nik YouTubeen egiten ditut bideoak euskeraz, eta nire alorrean, esango genuken hortan ez, eremu hortan, euskeraren presentzia utxune handi bat da. Nik egiten ditut bideoak euskeraz, baina ni hasi nintzen orain dela 4 urte YouTubeen bideoak euskeraz egiten formatu hortan, ez? YouTuber moduan ezagutzen dugun formatu hortan, kamera jarri nire etxeko salan eta gauza kontatu kamerari. Hasi nintzen horretan orain dela 4 urte ez zegoelako edukirik ikusteko, ni oso zalea naiz, asko gustatzen zait YouTubeko edukia ikustea, eta orduan beti gazteleraz edo inglesez ikusten ditun. Eta nik ikusle moduan jaso nahi nun euskerazko edukia YouTubeen, orduan nire lehenengo erabakia, nire lehenengo pausua etzan izan, bideoak egingo ditut. Nire lehenengo pausua izan zen, nire inguruko mundu guztiari izugarrizko txapa ematea, ea norbait animatzen zen euskerazko bideoak egitera. Pasan nitun, igual 6 hilabete, nire lagun guztiei eta ezagunei, ez ezagunei ja ez, baina ezagunei esaten, zu oso nazea eskulanak egiten, zergatik etzea animatzen YouTubeen euskerazko bideo batzuk egitea. Zu oso nazea gitarra jotzen, zergatik ez dituzu tutorial batzuk egiten mundu guztiari. Eta beti jasotzen nuen erantzuna zen, egin zuk, ez? Eta oso erantzun logikoa da, utzini pakian egin zuk nahi balin badezu. Eta nire abia puntua hori izan zen, egia da nik ikusi nahi dut hau, nik ere egin dezakedan zerbait da, gaina komunikazioa gustatzen zait, utxune bat badagola iruditzen zait alorrontan, orduan, basiko naiz saltxeatzen honekin, eta hori gertatu zen orain dela 4 urte. 4 urte damakizkit bideoak sortzen, gero pixkanaka azpititulatzen ari naiz baita ere bideoak, Luiarrekoek laguntzen didate baino horretan, apaigor. Eta, ni ari naiz, eta nire ekarpena egiten dutela sentitzen dut, baina nire helburua ez da bideoak egitea eta publikatzea eta ez dakit zer lortzea baizik, eta nire benetako helburua da konversazio bat sortzen hastea YouTubeen behintzat euskeraz, eta nik bideoak egiten dituten bezala jendea animatzea, ez, bideoiek egitera. Askotan oso zaila da, ez balin badezu zerbait ikusten, zu hastea zerbait egiten. Normalen erresago ateratzen zaigu zerbait egitea, eredu bat ikusten baldin badegu. Eta hori da nire asmoa. Norbaitek baldin badauka barruan gogo pixka bat zerbait sortzeko, ikusi dezala eredu bat behintzat hori euskeraz egiten. Eta hortan nabil, eta horrekin pasako naiz bigarren galderara, gutxi gora bera aurkezpen hauetan esango nuke hitz egin degula honi buruz, ez? Zerke motibatzen gaitun edo ze motivazio falta daukagun euskeraz sortzeko gauzak edo euskeraz kontsumitzeko gauzak alor digitalean. Egia da, aurkezpen hauetan gauza bat baino gehiago atera dira, baina, hortikan tiraka, pixka bat jorratu nahiko nuke hori, ez? Zein dan falta zaiguna, erabilgarritasun, praktikotasun kontu bat dan, edo askotan esaten zaio, askotan erabiltzen da aitzakia bat izan daiteke baita ere freskotasuna falta zaiola euskerari hizkuntza bezala, edo, ez dago ohiturarik hori egiteko, edo ez dakite, gauza asko esan daitezke honen inguruan, orduan, lehen landu dugu, baina honi tiraka olatzen nahi, balin badezu zer horrek hasi hemendik? Ados. Alde batetik, eta ipatuta lehen osan detena, eta pixkat igual positibotik junda, bai iruditzen zait,
euskerak emateula aukera jolasteko eta hortako adibide asko daudela, osea, dala hizkuntza bizi bat, aberatsa dala gaina, osea, ematizkigula aukera pila bat sortzeko hainbat eduki, izan daitezkenak asko modu serio baten, askotan aitortu itegeula euskera ez, bere seriotasun horretan edo zuzentasun hortan ibiltzekoa, baina baita jolastekoa eta hizkuntza beak emateula aukera hortako ere. Hoi esan da, zerrenda hasiera baten bihal izeguten, abertze iruditu zitzaigun da zerrenda negatiboa zen, eta hortan bai iruditu zitzaiten zerrendatuta zeuden adjetibo horien artean edo prestigio eta bai izan zitekeela horietako bat pixkat guri atzea pauso bat eman arazte ziguna edo edukia sortzeko garaian. Euskera sortzen danak ez du prestigiorik. Estigma hori edo bada hola edo. Baina egia da nik nire esparrutik eta kasu honetan ez norbanako bezala, baizik eta eduki sortzaile, baina ja enpresentzako edo erakundentzako edo aitzegan hontan, bai iruditzen zait euskerak beraiei emateiela aberastasun bat, espazio jakin baten eoteko modu bat, eta bai emateiela hain justu prestigio bat euskera zaitze horrek, beraien erabiltzaileekiko edo beraien bezero izan daitezkeen hoiekiko. Sarean adibidez, iruditzen zait, zer bilatze deun horrek ere eragina badula, hau da, lehen osanetena, sarea da mundua zabaltze gaitun leio oso zabaloi, eta karo, segun ze bilatu nahi deun, eduki hori topatu dezakegu hizkuntza askotan, eta karo, euskerarekin alderatuta, egongoa seguraski informazio hori beste 1000 hizkuntzatan, eta gainera esku-eskura, osea, klik bakarrarekin munduaren beste iskineraino jun gaitezke, eta orduan, zentzu horretan bai iruditzen zait, bi espaziotan bezala eragin behar deula. Alde batetik, eduki hori bera konsumitzen, baina baita eduki hori bera sortzen, baina baita bideak irikitzen jendeak eduki hori kontsumitzeko. Hau da, bilatzerako garaian askotan joera zer da, nola badakidan edo euskeraz ez daola edo euskeraz gutxi egongo dala, bilaketa errexago bat edo masibogo bat ingo dut beste hizkuntza baten inda. Hortan, bai iruditzen zait, edukia sortu bain bar deula, baina baita bidek iriki baiteula eduki hori bilatu ahal izateko. Adibidez, ikusentzunezkota jotzen, igual gure esparrua izan daitekela, eta denok Netflix edo olako sare batera goaz, karo. Behin Netflixen sartuta, balin badakigu, euskeraz eskaintza ez daola edo gutxi daola, nekez topatuko duen zerbait dela, ez gara askotan saiatu ere egiten, eta zuzenen erderaz iteu bilaketa edo inglesez edo dana dalakoa. Edo ja gauza individual batera junda, taberna batea jute gehan momentun, eta eskatu behar deunen karta, tabernako karta bea, gaztelaniaz edo ingelesez bakarri balin badago, horra adibidez guri ere badago igual norbanako bezala eskatzea ere, orduan. Hor sartzeia gauza asko, bai sortu inbar deula materiala bera euskeraz, baina baita kontsumitzailea bezala ere bilatu inbar deu euskeraz egotea, eta bidek erraztu baiteu, hartu eman hoi emateko, ez, bai iruditzen zaigu bi aldek daudela pixka lotuta, bai edukien sorkuntza eta baita edukien konsumoa ere, eta alde hortatik iruditzen zaigu, bai inbardiala apostuk alde batetik estrategikok dianak, eta beste alde batetik norbanako edo individualak dianak. Osea, etengabe daudela bi bide horiek edo ezkonduta. Vale, bueno, sarean euskeraz aritzeko zailtasunei edo motivazio faltari dagokionez, igual aipatu dut, ez? Egon daiteke motivazio falta bat izan daitekela praktikotasun edo erabilgarritasun falta hori, eta agian Igor hori zuen esparruan konpontzen dezuten motivazio falta bat izan daiteke nola baite esateko, ez? Geroz eta berrikuntza gehiago, geroz eta euskarazko tresna gehiago, erabilgarritasun hori ere geroz eta handiagoa izan daitekela. Bai, nik zuk aipatu dituzun arazo edo kausa posible horietatik, nietako garrantzitsuena eta ia bakarra esango nuke, da eskaintzan urritasuna, ezta? Hau da, jendiak zeratik ez dago euskeraz geixo konsumitzen, askoz gutxi hau daudelako, eta hau ez da virtualien bakarrik, esan nahi dut, bueno,
euskarazko egunkarixa badau, baina zen badaz bat, ezta? Eta mila daz, eta bat horrek ez badau emuten zuri gustatzen jatzen informazio mota, ez dakit, batek kirolana, bestia edo gure dana, joango da bestietara. Telebistan berdin gertatzen da, baditzuzu euskarazko kanal bat edo bi, ezta? ETV bat, 3, eta daukotzun mila bestietakoak, eta telebista jartzen dauzunean, serie bat ikusi nahi badozu, helduentzako serie bat, bakitzu, ETV-en bat astien dau eta ontxe, ezta? Eta hori da noi, serien, ja faten gainien internetera, ja YouTube, Instagram eta mundu horretara, ondion areagotu itxeta, ezta? Eskaintza txikina da, nik uste, jendia berez, egonezkero eduki asko, errex eskuragarri eta norberan hizkuntzan konsumiruko leuke. Eskatzen badago esfortzu bat, bai bilatzen, bai ez dakiz zer, beti horrek zaildu ditzen dago, ezta? Orduen, Maitane komentau dauen gauza hori importantia da, ezta? Batetik, euskeraz, arazo ondixen da, euskeraz gehiago konsumitzeko da, benetan gehiago ez dala sortzen. Eta sortuta bai, ez dala inerresa bilatzen, eskuratzen, edo ez dala nahikua ezagutarazten bai, ezta? Gero, horrez aparte, zela lagundu leiken eduki gehiago egoten, bai, teknologiak geho eta gehiago lagunduko dauela pentsau nahi dut, ezta? Zuk aipatu duzun bezala. Baina, hori bakarrik ez da nahikua izango, esan nahi dut. Teknologiak une honetan ja lagundu leike hainbat eduki euskeraz egoteko laguntzen, errasten, merketzen edo lagundu leike, baina segun ze eduki mota, bikoizketa bat igual garestixa da, baina gauza batzuk euskeraz azpititulatzia ez da inbeste kostatzen, ez da, zeatik oinarte telebistan ez da horren aldeko apusturikin, eta inkluso zineman bai, ez da, euskerazko azpitituluak eta beste gauza batzuk. Ez da diru kontua bakarrik, gauza gehiago badaz. Nik benetan, ez da, prestigio, freskotasun, ohitura falta baino, nietako arazua da eskaintza urritasuna. Eta eskaintza urritasun hori gaur egun eta virtualien gainera importantzia asko dauko, Netflix aipatu dozu, eta, karo, seriak ikusten dauen handako, eta Netflix da erreferentzia, Netflixek ez badauko euskeraz, hori arazo handi bada, baina gaur egun gero eta gehiago sortzen da edukisa partikularren aldetik da, ezta? YouTuberrak, Instagramerrak, TikTokerrak, txiolarixak, Twitterren, Twitchen, ez dakit Twitcherrak deitzen dien edo, ez dakit, baina, hor oso gutxi sortzen da euskeraz, eta sortzen da apur hori ez da erresa eskuratzen. Teknologiak lagunduko dau gero eta gehiago etorkizunien, baina hori baino gauza gehiago bierdie. Bai, eduki urritasun hori aipatu da, eta Maitanek lehen hori aipatu du, ez? Bideojokoen kasuan adibidez, zuke esan dezuna Maitane, bideojokoak ez balin badia euskeraz jartzen, euskeraz jolasteko, igual aukera gutxiago. Orduan, euskeraz jolasteko, jokatzeko autua egiten duen jendearena, zer da? Militantziagatik bakarrik egiten da, edo nola ikusten dezuzuk hori? Euskaraz bideojokoetara jolasteko, hasteko, egin behar duzuna da bideojokoa bilatu. Eta hori ez da erraza izango, ez bazara joaten adibidez Gameran txiko webguneko zerrendara. Adibidez, bideojokoak erosteko online plataforma nagusinetariko batean, ez dut bera izena esango, badaude bideojokoak, badakigunak euskaraz daudenak, baina plataformak eskaintzen dituen hizkuntza aukeren artean ez dago euskara. Orduan, naiz eta bideojoko euskaraz egon, ezingo dugu jakinia euskaraz dagoen edo ez, zergatik plataformak berak mugak jartzen dizkigulako. Eta hori arazo bat da. Azkenean, hemen ere militantzia puntu bat dago eta nik uste dut ere hizkuntzaren
hizkuntzaren erabilera nahiari lotuta egon behar da. Zuk ez bazara konturatzen behar hori daukazula, adibidez online beste pertsona batzuekin bideojokoetara jolastu eta euskaraz, zuk behar hori ez baduzu sentitzen ez zara hasiko jendea bilatzen. Eta aukera daukagu. Aste honetan erabiltzaile bat Twitter bitartez mezu zuzen bat bidali zigun, galdetuz ia bideojoko konkretu batean jolasten genuen eta erantzuna izan zen. Sartu zaitez gure komunitatean eta egin zuk galdera bertan dauden uste dut ja 100 pertsona baino gehiago garela. Eta noizean behin gauetan antolatzen gara elkarrekin jolasteko. Orduan badago jendeak behar hori daukala. Baina zuk ez baduzu behar hori betetzeko bidea bilatzen, eta gamer hauntziak esan bezala utxune hori betetzen du, ez zara kezkatuko, zeren lan ekstra bat da. Beraz, militantzia hori ez badaukazu, komplikatua da. Eta beno, egia esan, lehen komentatu dudanaren arira. Eskaintza urria da euskarazko bideojokotan, gutxi ekoizten da hemen, eta beno, eta normala da, beste hizkuntzetan eskaintza handiagoa bada, beste hizkuntzetan jolastea. Eta esan bezalakien, ohitura eza da, edo eskakintasuna, ez badakizu existitzen direla nola kontsumituko duzu hori. Ez badizu guk zuri eskaintzen behar bada ez duzu inoiz jakingo. Orduan horregatik garrantzitsua da ere komunikazioan etengabe horretan aritza, ez da, itzulpenak egiten ditugula. Hainbat bideojoko dituzula euskaratuak zure eskura. Eta batez ere, erraztasunak ematea. Informazioa bilatzeko eta adibidez gure kasuan euskarazko bideojokoak nola instalatzen jakiteko. Zeren, kasu batzutan, guazen esatera, hackeatu behar ditugula bideojokoak, bertan euskarazko fitxategia sartzeko. Hori ere lana da. Eta behar bada mundu guztiez dago prestori egiteko. Beraz, gauzak oso asko erraztu behar ditugu. Zergatik, industriak berak ez duelako esfortzu hori egingo. Eta lehen komentatu duzuenaren arira, ikusentzunezkoei lotuta, nik uste dut oso garrantzitsua dela teknologiarekin bat egitea. Esate baterako, Euskal Telebistako nahieran zerbitzua, eta kontuan izan behar dugu Euskal Telebista, nik uste dut euskarazko ikusentzunezko sortzaile nagusiena izan dela azken 30 urtetan, ez baditu edibidez erraztasunak ematen guk eduki hori zuzenean telebistara botatzeko edo Smart TV telebistetako aplikazio erosoak erabiltzeko ez badituzte sortzen, ja, ari dira muga oso handi bat jartzen beraien edukiak kontsumitzeko. Netflix oso erraza da erabiltzen, zergatik horretarako prestatuta dagoelako. Orduan nik uste dut esate baterako falta zaigula euskarazko eduki banatzaile potente bat, online edukien banatzaile bat, eta hori ere bideojokoetara aplikatu dezakegu. Azken finean guga delako, gamer hauntzia delako, daukagun banatzaile bakarra eta nahiko mugatua. Guk iaia ezagutzen ditugu bideojoko hauek garatu dituzten pertsona guztiak zergatik. Beraiei ere interesatzen zaielako egin duten esfortzua zabaltzen. Orduan, bai, eskaintza eza, ez jakintasuna, arazo asko ditugu. Vale, bueno, nik nire YouTubeko esperientziatikan hitz egingo dut, nik YouTubeen bideoak euskeraz egiten ditutenetikan, hori ez, askotan bai entzun izan duten komentarioa izan da, zergatikan ez tezu gazteleraz egiten, askoz ere jende gehiagoren gana iritsi alizateko. Hori komentario klasiko bat da, imaginatzen dut euskeraz idazten duten idazlei egingo dietela, imaginatzen dut euskeraz abesten dutenei egingo dietela, ez? Askoz ere publiko zabalago batetara iristeko aukera baldin badaukazu zergatik mugatu. Militantziagatik da, eta nire erantzun pertsonala behintzat da, ez dela militantziagatik. Ni euskeraz bizi naiz, euskeraz ateratzen zait naturalen komunikatzea eta nire gauza kontatzea eta nire gauzei buruz hitz egitea, euskeraz hitz egiten de familiakin, lagunekin, lanean, aldeten guztitan kalean, eta sarean ere, euskeraz bizi nahi dut. Eta gero,
hartzaile egoistaren ikuspuntutikan nahi baldin badezute, niri gustatuko litzaidake euskerazko gauzak ikustea. Orduan, euskalduna dan pertsonari, esan bezala, puntu egoista batetik, eskatzen diot euskeraz sortu dezala. Ze gazteleraz, inglesez edo beste hizkuntza batian sortu dezaketen milioika pertsona daude. Euskeraz sortu dezaketen jendea ez da inbeste. Orduan, nik irakurri nahi ditut gauzak euskeraz, nik ikusi nahi ditut telesailak euskeraz, nik entzun nahi dut musika euskeraz, nik nahi dut jendeak bere gauzei buruz YouTubeen euskeraz hitz egitean eri. Eta hori egin dezaketenak ez dira inbeste, beraz, hori, egoistamente, esaten dio jendeari, mesedez, euskeraz egin badezakezu, egidazu euskeraz. Eta gero, gaina YouTuberekin gertatzen den beste kontu kuriosoa esango nukenik, dala, hori ez, esaten dizute, zergatik ez tezu egiten gazteleraz milioika pertsonaren gana iritsi izateko. Milioika pertsona hoien artean, milaka dira baita ere sortzen nahi dianak. Hau da, zuk zerbait sortzen baldin badezu, milaka pertsona sortzen nahi dian hizkuntza berean, oso ona izan behar dezu, edo oso berezia izan behar dezu, milaka pertsona hoien artean destakatzeko. Hau da, onerako eta txarrerako euskaldunak gutxi gea. Eta zerbait sortzen baldin badezu, YouTubeen zerbait egiten hasten baldin bazea euskeraz, momentu hontan probabilitatea handia daude, zu izateko lehenengoa hori egiten ari dana. Hala da, ASMR-a adibidez, YouTubeen asko entzuten den kontzeptu bat da, ez baldin badezute ezagutzen gero googleatu eta begiratu. ASMR-a euskeraz egiten duen jendea ez dago. Orduan, nik egin un bideo bat horri buruz, eta ja notizia da, baina notizia literalki, irratitik deitu zidaten galdetzeko, aber horri buruz hitz egin zitekeen. Orduan, nahi baldin badezu, publiko zabalaren gana iristeko ikuspuntu horretatikan ere, hau da, zuri interesatzen zaizuna baldin bada egiten dezun hori notizia izatea, eta ez dakit, jendeak zuri galdetzea eta tal, esango nizuke euskeraz egiteko. Ze gazteleraz edo inglesez egin behar baldin badezu, milaka pertsona dauzkazu zu egitera zoazen gauza bera egiten. Eta seguraskizuk baino hobeto egingo dute. Ez baldin bazea oso ona edo oso berezia zerbait egiten. Euskeraz egiten baldin badezu, gutxiago gea, eta zure gana begira jartzeko aukera gehiago izango dituzu. Orduan, nire ikuspuntutik amintzat hori da mezua, ez? Euskeraz egiten dut hori dalako nire bizitzako hizkuntza naturala, nik ere euskeraz konsumitu nahi detelako eta beraz euskaldunei eskatzen diedalako euskeraz egin dezaten, eta gero, benetan uste detelako euskeraz eginda jende gehiago ikusiko nahuela beste modu batea eginda, baina hori ere badalako arrazoia. Eta, pasako naiz, justu hitz egin dugun gai hau da, baina zerbait gehitu nahi baldin badegu, esan da, falta direla edukiak, falta dela gauzak sortzea, zergatik ez du kontsumitzen jendeak, ez dagoelako euskerazko eskaintza nahikorik, eta igual, pandemia honen erdian eta konfinatuta egon garen hilabete horietan eta bai bizitu izan dugu nolabait igual sortze digitalaren boom moduko bat, ez? Mundu guztia genden gure etxetan, konexioa geneukan gehienok, zorionez nahiko baldintza honetan konfinatzea tokatu baldin bazaigu behintzat, eta hor ikusi da eduki digitalaren kontsumoaren gorakada izugarri bat, baita ere euskerazkoetan. Eta hor, valorazio positiboak eta egiten dira ikuspuntu hortatikan. Ze gertatzen da, itxaso handi batean gehala tantatxo bat, eta gure esparru propioa ere hazi baldin bada, eta ikusi baldin badegu ere igoera hori importantea dela perspektiba zabalatik begiratzea hori eta itxaso zabala handi hori ikustea. Eta hor sartuko lirateke, orain arte aipatu ditugun baliabide guzti horiek, ez? Edukia kontsumitu dadin, edukiak egon behar du euskeraz. Eta, horra aipatu ditugu, igual jadanik existitzen dian tresna batzuk pixka bat hobetzea ondo legokela, ez? Maitanek aipatu du EITB nahieran hor daukagula eta oso ados nago berarekin. Aurreko batean saiatu ginen
nola da, ondarragoak edo orain bota duena, saiatu ginen nahieran ikusten etxeko telebistan, Misión Imposible 7, eta hori oso frustrantea da, azkenean, lana suposatzea euskeraz zerbait kontsumitzeak, edo Egorrek ere esan duen bezala, azpitituluak jartzea jadanik sortuta dauden edukiei, publiko ez euskalduna, eduki euskaldunetara gerturatzeko. Orduan, ontatikan tiraka beste aipamenen bat egin nahi baldin badezute, zuetako edonork librean uzten dut, altxa eskua, etxean zaudetenok altxa eskua hitz egin nahi baldin badezute, baina, aipatu nahi badezute zerbait, bota lasai. Nik ustetela gauza oso positibo bat atera dezakeula ontatik guztitik, nun behar handia identifikatu deun eta ustet esparru, bakoitza gauden esparrutikan identifikatzeula beharra edukia izan mota batekoa edo bestekoa euskaraz sortzekoa, bide asko gaindikan urratu gabe daudela, orduan nik behintzat positibotikan bidatu nahiko nuke eta esan bide horiek gure esku daudela. Kasu honetan behintzat eduki sortzaile zuzenkio zeharka denogean ontan, gure esku daola eta modu batea edo bestea, Aiorak zuk bere garaien YouTubeako saltoa intzen nun bezala, hoxe beha, gure esku daola eduki hori sortzea, beste batzui bultzatzea eduki sortzeko, aipatu deun bezala bilatzeko moduak edo errazteko ere gure esku daola. Eta hori, barkatu, ez daño zentzu hortan, behar bat ate joka daola, publiko bat egon badaola euskeraz kontsumitu nahi duna, eta kasu honetan euskera aukera lehio bat dela gutzako, eta ez gure kasun edo markagintzara ekarrita, ez bakarrik hasieran lotu deten identitate horrekin batitera, zure publikoarekin konektatze hortara, baizik eta publiko berrietara iristeko ere bide eman dezake, beraien publikoa beha euskerara ekartzeko, orduan nik uste euskerak aukera asko emateizkigula momentu honetan bide asko indikan iteko daudelako. Maitane Igor, etxetik zerbait ditu nahi? Nik uste dut egoera honek ere aukera bat bezala ulertu behar dugula. Aurrez aurreko ekitaldi asko bertan bera geratu dira, baina nik uste dut euskara indartzeko momentu aproposa dela orain interneteko bizitza egiten ari garen momentu hau. Gure kasuan, esan bezala aurrez aurreko ekitaldi asko bertan bera utzi behar izan ditugu eta digitalera moldatu behar ditugu. Eta nik uste dut orokorrean emaitzak nahiko positiboak izan direla guretzako, behar bada bideojokoen mundua beti izan delako nahiko digitala. Eta beno, interneteko sortzaileei dagokionez, nik uste dut ere Euskal Herrian eta Espainia mailan badagola tendentzia telebistak edo medio tradizionalek interneteko sortzaileak zurgatzeko. Ez soilik streamerrak, youtuberrak, tiktokerrak edo instagramerrak asko dira telebistan amaitu dutenak edo irratitan amaitu dutenak. Beraz, agian muga tradizionala eta sarekoaren artean ez da hain zurruna, ez da? Eta ez dakit zer gehiago gehitu. Guk adibidez azken hilabete hauetan baina baritu dugu, agian itxialdiaren ondorioz izan dela, Twitchen bitartez sortzeko beharra edo asmoa agertu dela, eta horretan ari jarri gara lanean. Ikusi dugu, zeudela hainbat pertsona, gu barne, hainbat urtez izan dugulako Twitch kanala irekita, eta batean egonda horrelako behar bat, eta horri erantzun behar izan diogu. Ezin genuen ukatu momentua zela hori egiteko, eta jendea mobilizatzeko. Etxean egonda, ezin atera eta
Imaginatu, etxean amarreterako egon behar gara. Amarrak ordu oso ona da emititzen hasteko. Orduan aukera bezala ikusi behar dugu euskaraz dagoen eskaintza handitzeko. Eta areta gehiago esan bezala euskarazko sortzaile tradizionalek ez dutenean freskotasuna eskaintzen, ez dutenean zuzeneko bidalketak eskaintzen, guk bai egiten dugu, interneteko sortzaileek egiten dugu, zure telefonoan sartuko gara, zure ordenagailuan, zure telebistan sar gaitezke, hori bideratzen duten baliabideak erabiltzen ditugulako. Beraz, gutxienez, nik uste dut interneteko sortzaileentzat, ez bazara behintzat bidai influencer bat, nik uste dut zerbait positiboa izan dela itxialdi hau, sormena ere pizteko baliagarri izan delako. Eta nik pertsonalki nik uste dut hau aurrera pausu bat dela. Adibidez, mundu guztiarentzat ez da erosoa izango gaur arrasatera joatea eta hor esertzea. Ez soilik osasun eta segurtasunagatik, baizik eta bizitzagatik, ez da? Eta aukera izatea hori etxetik egitea nik uste dut abantaila handia dela. Oraintxe bertan, adibidez, ni ikertzaile naiz, komunikazio ikertzailea naiz, eta hainbat kongresutan parte hartu ahal izan dut etxetik. Italiakoak, Irlandan, Portugalen, eta hau posible izan da egoera hau bizi garelako. Bestela nik ezingo nuke programatu bidai bat Italiara, beste bat hurrengo astean Portugalera eta hurrengoan Irlandara hitzaldiak emateko. Ezinezkoa da. Orduan horregatik nik uste dut ezagutza zabaltzeko momentu oso interesgarri batean gaudela. Igor, gehitu nahi dezu zerbait? Bai, pizkatxo bat, nik ikusten dut, egoera honek hori da, bai ekarri dau digitalai emundotzo beste ikusgarritasun bat, presentzia bat eta eragin bat, ez? Digitalan jente gehiago kontsumitzen eta dana, baina, pizkatxo bat jarraitzen dugu faltatzen pizkat hori, ez? Nik hasieratik aipatu dutena, hori gainditzeko edo laguntzeko edo ze txerto egon leiken, ez da, euskeran arazuak eta pixka konpontzeko edo konpontzen laguntzeko, nik pizkat neure esparruko bidea aipatu dut, ez da, hasieratik hizkuntza eta hizketa teknologiak lagundu inleikiela, aizialdian, beste batzutan edo, baina aizialdian ere muan bebai, eta ipatu ditudan adibideak, batez behi zen badie, YouTuber eta Twitch eta hola, beste askotarako be balixo dago, ez da? Hau da, Netflixek eta ikusentzunezko produktorek eta baliatu leki ez teknologia hauek errasteko bikoizketa, azpitituluen itzulpena eta dana. Eta esan dutena, euskeradun sortzaile epe bai, balixo leke igual, pizkat audientziai begira itxendabien hainbat zerak, ez da, aioran ikuspegi ezberdina dauken hainbat sortzaile bat, nik euskaraz ez dut ingoz, nik gure dutena da, zenbatek daukien buruen hori, ez da, nik gure dut aberaztu YouTubeen bideoak inja, orduen audientzia hundi batera jobier daue. Pizkat pentsetan badu, badakit oin ez dela momentu, baina etorkizun baten gauza hauek erresten dutzuen errex eta isa perfektu gauzak itzultzia edo bikoiztia eta zuzenien, batek pentsauleke, nik euskera zingo dut, gero nahi dau tresnak baliatuta edo zeine konsumitu izango dau bere hizkuntzan, ez da? Beraz, audientzia ez da problemanik euskeraz sortzeko. Eta, baina horrez gain, badau beste badau arazoa teknologiekin, ez da? Erakutsi ditudan teknologia horiek euskeran dako naiz eta ondo egon, horrei garatu ditugu guk, sortu ditugu gure tresnak, horiek baliatu nahi ditsunan dako, baina askotan jentia mugitzen dena da horrelako plataforma ondixetan, ez da? Osea, plataforma horietan itzen dago jentiak edukisa sortu eta konsumitu. Bai YouTube, bai Twitter, bai Twitch, eta horiek ez badituzte horrelako errestasunak integratzen, jai dauko, ez da?
beti dau bidia montatzeko gure zera paralelo eta alternatiboak, adibidez, Maitanek erakutsi dauen Gamerauntxiako webgunia hori da, leku bat, bueno, ez dago aipatu, baina pentsatzen dut Steam izango dela, ez dagoena eskaintzen bere webgunien euskera ze bideo joku da zen bilatzeko aukera ez dago eskaintzen, eta Gamerauntxia bai, baina Gamerauntxia ezagutu inbida, bertara joen bizara espreski, eta jentia dagoena da beti Steamen sartuta, ez? Orduen, bueno, software librian aldetik eta plataforma independente eta dezentralizatuen bidetik ni horien oso aldekoa naz, eta buru jabetza teknologikoa eta olako gauzak bultzatzean aldekoa, baina oso zaila da jentia erraldoi teknologikoek eskaintzen dituzten plataforma horietatik mugitzia, esan duguenagatik, ez pixka beti esfuertzua suposatzen dau beste horretara mugitzia, bilatzera besterik ez badabe, eta bueno, jentiak askotan ez da bitzen hori. Eta orduen, ez dakit, nik hemen gureko neuke aipatu, ez dakit, erakundiek badaukiela zeresanik, ez da, erakunde publikoek, administrazio publikoak. Hemen ikusten dien danabie, hemen hitz egin duen danak, edo partikularrak YouTubeen beraien edukiz euskera sortzen, edo komunikazio enpresak, edo elkarte bat, ez da. Eta administrazio publikoa, bueno, euskera bultzatzeko dauen administrazio publikoa, mundu digitalien oso zera ikusten ditut, ez da, jokoz kanpo, neurri handi baten. Bueno, nahieran aipatu duzuen hori adibide bat da, baina, bueno, norbaitek ez dakit, ezin administrazio publikoari ez jakon eskatu behar, eragiteko gehixau, Netflixekin eta eskatu minimo bat edo portzentaje gutxieneko bat euskeratu deixien azpititulatuta, besteik ez badabe, bikoizketa izin bada gutxienez azpititulatzia, Twitterri berdin, ez da, ez dauela onartzen publizitaterik euskeraz, eta aberrezin jan hori eragin, horretarako eduki horrek sortzeko eta diru laguntzak eta hola emunda, eta segatik ez legiak eta inja, ez da, Katalunian eta inizendan bezala, kuota minimo batzuk jarri, konziliei, plataformei, holako gauzatzuk. Beti digitalien zailagoa dana, baina, bueno, ez dakit. Iruditzen jat, ez da, bestela dana gelditzen dela, nizen azlenengo, epatu dauna gehixau sortu bida, eta YouTube eta Twitch eta holakoetan partikularrak die sortzen daudenak, baina ez dut uste ardura dana partikularrena danik, ez da, pertsonena. Erakundiek badaukie bere zera. Ni erabat ados horrekin, bai pertsonalki individuo bakoitzak zer egin dezaken importantea da, baina hemen apustu integral estrategiko bat behar da euskerak etorkizuna izan dezan, eremu digitalean aisialdian, eta batez ere aisialdiarekin lotuz, ze euskerak badauka hor, bueno, beti esaten zaion zamatxo hori, ez? Lotzen dela akademia ikastolarekin eta lanerako zerbaitekin edo ikasten dezun eta lanean erabiltzen dezun zerbaitekin, baina gero ondo pasatzeko erderetara zoazela, ez? Oraindik badaukagu sartuta euskera horretarako hizkuntza bezala, eta horregatikan behar dugu, justu horregatikan behar dugu aisialdian eta eremu digitalean apustu integral bat, benetako bat egitea, eta ez ondar aleak askatzen jutea, baizik eta benetako inbertsio bat hor sortu dadin edukia kontsumitu alizateko eta ekosistema bat sortu dadin. Gero pertsonak ere erabaki hori, euskera sortzeko erabaki hori ekosistema baten baitan egin dezan, eta ez desertu baten erdian. Behintzat sortu ingurune bat zuke pertsonalki hor zure ekarpena egina alizateko, baina bestela zuk ezin dezu norbanako bakoitzaren artean ezin dezute ekosistema oso bat sortu, hortarako apustu handi bat behar da. Gehitu nahi zenun zerbait, ez da holatz? Justu bat nentorrela horrekin. Sabarrun leheno, hasieran bai aipatuet auto individualak zeudela, baina apustu estrategiko egon beharko zutela, eta bueno, horrekin guztiz bat nentorrela. Eta egia dari bidez, leheno lotuta aipatu dutela nolako bidegoerak ere, aukera leio bat edo zabaldu digun, eta egia da gure kasun ere bai eman digula aukera,
eduki desberdina, formatu desberdinetako edukia eta uztartzeko, osea, lehen igual beak tradizionala eta digitala aipatu du, eta nik uste bai zala, eduki jakin bat, euskarri jakin batetarako, egoera konkretu batetarako edo publiko konkretu batetarako, ez oso zurruna igual zan, eskema edo. Eta uste, COVID-ak bai eman digula aukera bat, adibidez, streaming saio bat egiteko, baina, geneukan aurre ikusita, 3 orduko saio bat, edo bisita gidatu batekin eta zakizer, eta ezin da egin. Ez egin hortatik aukerak sortu ja, erronka bat etorri da, eta aukerak sortu zaizkigu, eta zorionez guk euskeraz sortu ahal izan du deu edukia izan daitezkela ikusentzunezko ohiko batzuk, baina debaita bisita virtual bat iteko aukera 360 gradutan, eta hori dena streamingez ematekoa, eta orduan bai eman digula aukera euskarri desberdinak uztartu, eta gauza nahiko berritzaileak egitekoa euskeraz egoera honek. Hoi bai. Bale, azkenengo puntura pasako naiz pixka bat fokoa aldatuz. Bueno, IKT-en kasuan eta online dauden eremuetan iruditzen zaizue badaudela oraindikan gune batzuk edo zeregin batzuk identifikatzen dianak gizonezkoekin eta beste batzuk emakumezkoekin, generoaren ikuspuntua nola daukagu IKT-en mundu honetan eta eremu digitaletan, ez? Maitane, adibidez, mutilak bakarrik jolasten dira bideojokotan edo neskak ere bai? Uste dut orain mundu mailako estatistiken arabera iaia 50 gaudela. Eta kuriosidadez, streameatzen duten pertsonen artean, badago estadistikarik? Hor, estadistikak ez dakizkit, baina oso nabarmena da streamerreak diren gehienak gizonezkoak direla. Eta hemen agertzen den arazoa askotan jasarpenari lotuta dago. Zeren eta batez ere bideojokoetan aritzen diren neskekin. Askotan neska batek bideojokoetan aritzeko izan behar da oberena. Erakutsi behar du benetan jolasten duela, benetan atsegin duela, oso sale handia dela, bere etxean daukala Pokemon eta bideojoko guztietaz beteta. Erakutsi behar du zerbait gehiago gizonezkoei ez haiena eskatzen. Eta askotan hori, azkenean txatak ere, troll edo komentario sexista ez beteta agertzen dira, eta horrek sortzaileik noski atzera botatzen die, ez dute bertan egon nahi, zergatik. Feedback negatiboak oso nabarmena delako. Adibide bat jarriko dizuet. Kazetari espezializatu baten kasua. Orain dela pare bat aste, berarekin harremanetan jarri nintzen, elkarrizketa bat egin nahi niolako. Eta esan zidan ez dituela elkarrizketak ematen. Bera bideojokoei buruz eta feminismoari buruz egiten ditu hainbat lanketa, hainbat dokumental zuzendu ditu, eta esan zidan orain dela urte batetik edo ez dituela elkarrizketak egiten, elkarrizketa bat egiten duen bakoitzean jasotzen duen jasarpena gehiegizkoa delako. Hori bideojokoen munduan nahiko ez dakit normalizatuta dagoen zerbait da, eta bukatu behar dena eta askar. Nik adibidez bideojokalari bezala ez zaizkit gustatzen online bideojokoak, beste pertsonekin jolasten dituzunak, batez ere ez ezagunekin jolasten dituzunak, zergatik badakidalako hori dela aurkituko dudana. Eta behin gertatu zitzaidan, ari nintzela jolasten joko batera, eta aurrekoak, eta nire aurkariak galdetu zidan, ez gehiagorik esan, galdetu zidan, ze kulero daramazu, edo zerbait horrela, edo barneko erropa daramazu. Olako komentarioak nori pasatzen zaizkio burutik egitea arrazoirik gabe, ezta? Orduan, nik uste dut lan asko dagoela egiteko, eta gainera gamerauntziak honetan lanean hasi nahi du. Eta urten berdintasun plan bat diseinatu dugu, eta EP motz
ertain eta luzerako helburuak ditugu. Adibidez, epe motxerako helburuen artean daukagu gure egunerokotasunean berdintasuna bermatzea. Adibidez, larazten dugun komunikazioetan, emakumei ikusgaitasuna ematea, eta gure azkeneko helburua litzateke bideojokoak eta feminismoa edo berdintasunearen inguruko tailerrak ematera iristea. Hau da, gure gain jakintza nahikoa irabaztea, horri buruz duintasunez hitz egin ahal izateko, modu, guazen esatera, pixkat arrazional zientifiko batean, ezta? Osa, kezka daukagu eta egia esan gure komunitatera neska bat sartzen den bakoitzan nahiko pozik jartzen gara, zeren eta realitatea da oso maskulinizatuta dagoela gure komunitatea. Gurea, eta nik uste dut dela pixkat bideojokoaren ekosistemaren isla. Emakume gutxi daude bere burua aurkezten dutenak, zergatik nik uste dut beldur hori dagoelako. Nabarmentzen bazara, jasoko duzun jasarpena errealitate bat delako. Eta guk hori gutxienez gure komunitatean segurtasuna erakutsi nahi dugu eta adibidez gure komunitatearen barnean erabat debekatuta dago eta zigortutako komila artean olako komentarioak egitea. Guk daukagu Telegram talde bat eta Telegram taldean errespetuz errespetuz jokatu nahi dugu eta bideojokoei buruz, informatikari buruz eta olako gaiei buruz hitz egin inolako beldurrik gabe. Zen batzutan beldurra daukagu gure iritzia emateko. Bakarrik pentsatuko dutelako neska denez ez da gai izango edo gai hau ez du kontrolatuko eta bere iritziak ez daukalako hainbeste balio. Orduan horrekin bukatu behar da eta lehen bailen oso tristea delako hori guk gure burua ez aurkeztu nahi izatea edo eta kazetari horren kasuan bezala bideojokoetan espezializatuta izanik elkarrizketak egin nahi ez izatea beldurragatik. Hori ezin dugu onartu. Bai. Tor guztiz beak esan dunakin. Azkenen iruditzen zaitu errealitate digitala, eta nik beha bezain zehazki ez ezagutzen, baina zait iruditzen errealitatetik atz daola, realitatean parte da. Eta iruditzen zait emakumeek espazio horretan ere ez egotea edo gutxiago egotea kasu honetan ez dela kasualidadea ere ez da. Kanpo muga batzu dauzkau gure barrun eragiteuenak eta mugak azkenen beti zailtzeu ez. Hasi, justo etorri naizenen honea leno aiorakin gaionta zeiten egon geha, eta nik esaten nion, nila gaur hemen eote utxak aditu edo, behintzat aritu baten paperetik hitzeiteak, nahi muga, beldur, eta kezka asko sortze zizkitela, ez askotan ez diolako uzten edo hainbat arrazoiengatik aitortza egiten gure buruai, ez aditu edo zea hori. Baina berriro positiboa jongo naiz, alde batetik eskerrak eman bide urratzaile guzti horiei, ze uste beraien txikitik modu kolektibo baten alduntzea ekarri utela, eta horregatik gaudela ni behintzat eta pentsatzet gu hemen. Baina berriro positibora jota datu bai da emakumeek sareetan erabilera eta euskeraz beraiek nagusigo gehala gu gizonezkok baino. Eta iruditzen zait harria negatiboa edo dala, aipatu iteun muga horiek dialako nire ustetan edo hausnarketa modun diote, baina iruditzen zait guri urratsa ematea askoz ere gehiago kostatzen zaigula aipatu iteun gai horien ondorio ez, eta orduan behin urratsa emate deula askoz ere modu konstiente egon emate deula, askoz gehiago pentsatuta eta askoz gehiago hausnartuta, eta hausnarketa horretan azkenen hizkuntzaren autuak bere lekua ere badaukala. Orduan lotu nahi dut, bentsat konstiente gogeala eta kontzientzia hortatik nahita ekisa arrazoiengatik izan daiteke militantzia, izan daiteke natural ateatze zaigula euskera zite deula. Nere kasun YouTubeko kasuan, azkenian euskal komunitatea lehen esan bezala onerako eta txarretako komunitate txiki xamarra da, orduan YouTubeen behintzat, nik behintzat ez dut perzibitzen beste hizkuntzetako YouTubeen dagoen
hater uholde horiek, ez? Zeizu YouTubeen zerbait publikatzen dezunen, asumitzen dezu, jasoko dituzula komentario itxusiak, bai ala bai. Hori, nire kasuan, euskerazko kasuan, ez da gertatzen, zerbait noizean behin bai egoten da, baina esan bezala komunitate txikia gean ez, hori gorroto horrek ere, mezu itxusi horiek ere ez daukate hainbesteko lekua. Nire lehenengo bideoa publikatu nuena oain dela 4 urte, izan da visualizazio gehien izan dituen bideoa, viralizatu zitzaidan, cosas de la vida, lehenengo bideoa publikatu eta hura viralizatu zen. Eta hor bideo horrek bai jaso ditu euskalduna ez dan beste komunitatetako komentarioak. Bideo horrek baditu, eta hor badaude emakume bezala erasotzen zaituzten komentarioak eta horrelakoak, ez? Hor ikusi nun atisbo txiki bat jasotzen dan negatibitate guzti horrena, eta nik uste ez genero ikuspuntutik bakarrik, orokorrean ere bai, azkenean oso normalizatuta daukagu zuk publikoki zerbait jartzen dezunen sarean, jendeak zuri denetarik esateko eskubidea daukala. Normalizatu dugu hori, ez? Gauza barrao eskeriak botatzea, bakarrik publikatu dezulako zerbait. Eta hori, gainera, esan bezala emakumeen kasuan, oraindik eta handiagoa da, sartzen dalako fisikoa, edo ez da zuri dagokizun gaia, ez zenuke honi buruz hitz egiten egon behar, ez? Emakumeek egin behar dituzte, makillaje eta lifestyle estiloko bideoak, eta jazta, nola okurritzen zaizu bideo jokotan ibiltzea, baino, erotu gara, edo zer. Eta, ikuspuntu hortatik niri ere oso potentea iruditzen zait, game erauntxiakok eta oain 3.000 tweets kanpainan emakume aurpegi asko ikusten aritzea. Euskarazko komunitate hori emakume aurpegi batetik jasoko baldin badegu, niri oso potentea iruditzen zait behintzat. Nik hau esateko, ez dakit Igor zuk gehitu nahi dezun zerbait? Neure kasuen berriro hizkuntza eta hizketa teknologien inguruen enbilenez, horra aipatzen da, asko irakurtzen da, ez da nola hizkuntza teknologiek eta adimen artifizialak orokorrien badaukela hainbat sesgo, ez da? Beste eremu batzutan aipatzen da, arraza, azalan, kolore eta inguruko sesgoak, baina baita sesgo genero ikuspegiko sesgoak, ez da? Hori hola da, guri be gertatzen jaku, esan nahi dut, adibide ohikoena da, itzultzaile automatiko bati euskeratik itzultzen badozu zerbait gaztelaniara adibidez, ez da? Esaldi baten agertzen bada euskeraz medikua, nola itzuliko dago hori gaztelaniara, ez da? Euskeraz generua ez dauko medikuak, gaztelaniara nola itzuliko dago medikua edo epailea, eta nola itzuliko dagoen erizaina, ez da? Nik uste dut, erantzuna buruen danok argi daukoela, eta seguruenik hori gertatzen da isa kasu guztietan. Hor dauen zera da, azkenien, adimen artifizialak eta tresna automatiko hauek, gaur egun, sare neuronalen teknologiakin, adibidietatik ikasten daue. Itzulpen automatikoko sistemak elikatzen dira edo entrenatzen dira aurrezin jako itzulpenetatik, ez da? Eta itzulpenetatik eta testuetatik, eta itzulpen eta testu horietan hola badaz idatzitza, oinarte eta urte eta mende askotan zier, lanpostu batzutan egon dilako batezbe emakumiak eta beste batzutan egon dilako batezbe gizonezkoak, hori da gertatzen dena. Horretaz, geu bentzet jakitun gare hori gertatzen dela, badauela horra arazo bat, eta hori konpontzeko bentzet bideak jartzen gabitz eta jarteko asmoa dauko, ez da? Eta, horrez aparte, nik ez dakit, horixe, teknologia dan neurrixen, ja ez gizakixak hortik urtetzen dien neurrixen, holako arriskuak badazela. Baina azkenien, teknologia horren atzetik, horiek garatzen eta egiten pertsonak gaz, eta horretaz konstiente izen bigare, eta holako gauzak kendu teknologiatik, ez da.
Bale, honekin gure zatia bukatutzat emango genuke, orain galderaren bat baldin badago, bai hemen edo etxetikan norbaitek egin baldin badu, orain litzateke momentua. Eta ez baldin badago, esaiazu ez dagola, eta bukatuko dugu. Bale. Hemen norbaitek zerbait galdetu nahi du? Bestela, Gauza importante guztik esan diteula esan nahi du horrek, ez da geratu zalantzarik ere galdetu beharrekoa. Bale, ez balin badago galderarik, hementxe utziko genuke gaurko solasaldia. Eskerrik asko parte hartzaile guztiri, Olatz, Maitane, Igor, plazer bat izan da zuekin hitz egitea pertsonalki eta virtualki. Eskerrik asko, zuri. Eta mendikan aurrea, eskerrik asko publikoari. Eta, solasaldia ikusgai egongo dela aurrerantzeago bai sarean, eta bai telebistan oso kerrez balimanago goienaren bitartez, eta sarean ikusi nahi balin badezute, adi gure sare sozialetara kontatuko deguta. Eskerrik asko.